argazki digitalak egiteko, argazki kamera digital bat izatea nahikoa da. Argazkien kopiak, argazki dendetan egin baitaitezke. Baina argazkilaritza digitalaren teoria eta praktika ikasten ari garen ez. Eta gure argazkiak gure erara egin nahi ditugunez. Ikus dezagun zer nolako tresnak erabilioi dituen argazki digitalak egiten dituen argazkilari batek. Gure argazki kamera digitalak eskaintzen dizkigun aukerak modurik aproposenean erabiltzen lagunduko diguten hainbat osagarri aztertuko ditugu jarraian. Argazkilaritza klasikoan bezala, argazki kamera digital batzuk objektiboak aldatzeko aukera ematen dute. Beste batzuk zoom handi bat izaten dute paisaiak naiz detaileak ateratzeko gomendagarria dena. Dendetan, objektiboaren foku luzera aldatzeko aukera ematen duten hainbat osagai ere aurki daitezke. Osagai horiei esker, objektibo arrunt bat, angelu handiko objektibo edo teleobjektibo bilaka daiteke. Badakigu iragazki batek argazkiaren ezaugarriak aldatzen dituela. Argazkiak ukitzeko programek iragazkiak ezartzeko aukera eskaintzen dutela ere badakigu. Beraz, hobe da nahi diren aldaketak ongi ateratako argazki baten gainean egitea, memento bateko nahiak baldintzatutako argazki bat egitea baino. Dena dela, badira bi kasu iragazkia ezin bestez erabiltzea eskatzen dutenak. Batetik, objektiboaren lentea kolpeetatik eta zikinkeriatik babestu nahi denean. Horrelako kasuetan, iragazki babesle neutroa jarriko dugu objektiboaren muturrean. Horrelako iragazkiek ez dute inolako eraginik izaten ateratako argazkian. Bestetik, Argazkiak ukitzeko programak gai ez direnean iragazkiak egin dezakeen efektua lortzeko. Batzuetan gertatzen da isla distiratxuegi batek edo isla distiratxuegi batzuek ezinezko egiten dutela argazki bat ateratzea. Halako kasuetan naita ez iragazki polarizatzailea erabili behar dugu. Izan ere, efektu bera argazkiak ukitzeko programa baten bitartez lortzea lan neketsua eta zaila da oso, eta gutxitan lortzen da nahi den emaitza. Argazki kamera digitalen LCD pantailatxoek irudia nahikoa zehaztasunez erakusten duten arren, fotometroa da oraindik ere tresnarik zehatzena. Fotometro eramangarriak badu abantaila bat, argazki kamera guztientzat balio du. Gainera, argia neurtzeko erosoagoa da, argazki kamerak kuadroan hartutako edo zein gunean koka baitaiteke. Oroar, argazki kamera digital guztiek daukate bere flasha baina dela daukaten potentzia aurriagatik, dela argazki kameran duten kokaguneagatik, ez dira aski izaten argazki batzuk egiteko. Alakoetan, aparteko flash bat erabili beharko dugu. Flash hori argazki kameraren zapatan bertan kokatuz konekta daiteke edo konekzio kable baten bitartez. flashak, LCD pantailatxoak eta argazki kamerak berak piztuta daudenean bateria kontsumitzen dute eta bizitza honetako beste gauza askorekin gertatu ohi den bezala bateria bedeinkatuek ere gutxien espero denean akitzeko ohitura dute. Horregatik, argazki digitalak egiten dituen argazkilariak beti izan behar ditu bere osagarrien artean ordezko bateriak. Eta, jakina, bateria horiek kargatzeko kargadorea. Kliskagailuak ari gabekoak edo aridunak izan daitezke. Ari gabekoak izatez pilak dituzten urruneko aginteak dira. Aridunak ordea, muturrean etengailu bat duen kable batez konektatzen zaizkio, argazki kamerari. Argazki kamera digitalen klizkagailuak ezin bestekoak dira atera nahi dugun argazkiak doitasun berezia eskatzen duenean, edo argazkian argazkilariak berak agertu nahi duenean eta argazkia ateratzeko nori esan ez daukanean. Tripodea ezinbesteko tresna da teleobjektiboaz duren argazkiak egiteko eta toki ilunetan aritzeko. Argazki nahasiak saiesteko modurik errazena da. Argazki kamera digitalak pisu txikikoak direnez, tripode harinak erabiltzeko aukera eskaintzen dute, baina hori bai, beti ere argazki kameraren modeloari dagokiona erabili behar da. Ura da, ziurazki, tresna elektronikoi kalte gehien egiten dien elementua. Horregatik, argazki kamera digitalarekin urpean aritu nahi badugu, karkasa bereziak erabili beharko ditugu, argazki kamera babesteko. Hautsa eta ondarra dira argazki kamera digitalaren alderdi mugikorren etxai nagusiak. Horregatik, argazki kamera garbi garbi edukitzeko bilo leuneko auspotxo bat eta lentea garbitzeko edozein gai erabiliko ditugu. zorroak, poltsak eta maletak, argazki kamerak eta osagarriak babesteko ez ezik, dena ordenatua edukitzeko ere balio dute. Horrela, zerbait behar denean bere alaurkitzen aurkitzen da. Argazkilaritza klasikoan erabiltzen den negatiboak bi eginkizun izaten ditu irudia jasotzea eta gordetzea. Argazki kamera digitalek eginkizun horietarako hiru dispositibo dauzkate. Irudia hartzeaz eta pixel multzo bilakatzeaz arduratzen den sentsorea, seinale binarioak eraldatzen dituen prozesadorea eta biltegian gordetzeaz arduratzen den memoria txartela. Memoria txartelek onako ezaguarri hauek izaten dituzte. Memoria txartela beste memoria txartel batez ordezka daiteke. Memoria txarteleko argazkiak ezabatu egin daitezke argazki berriak gordetzeko. Memoria txartelei esker argazkiak nora nahi eraman daitezke argazki kamera eraman beharri gabe. Argazkiak deskargatzeko aski da memoria txartelak irakurriko duen irakurgailu bat edo memoria txartela kokatzeko duen argazki inprimagailu bat izatea. Zaila denez jakitea noiz atera nahi izango dugun beste argazki bat, komeni da gure tresnen artean memoria txartel garbiak izatea, betetakoak ordezkatzeko. Zenbat memoria txartel beharko ditugun, esperientziak esango digu. Bukatzeko, zera esango dizuet. Memoria txartelean gorde daitekeen argazki kantitateak irudien bereizmenarekin eta memoria txartelaren ahalmenarekin du zerikusia. argazkilaritza digitalaren tresneria osatzen duten beste elementu batzuk ikusiko ditugu orain. Argazkilariek lan eremua deitzen dioten tokian izan beharreko elementuak alegia. Irudi handiak hartzeko edo hogeta lau biteko bereizmena duten grafikoak ebakitzeko eta itxasteko? Potentzia handiko eta RAM memoria altzuko ordenagailua behar da. Alegia, irudi digitalekin lan egiteko dagoen diruarekin ahal den ordenagailurik azkarrena eta indartsuena eskuratzea komeni da. Dena dela, aurrerapen teknologikoek daramaten martxa ikusita, gaur azken puntakoa dena, billar zarama dela ikusita, daukazuen ordenagailua eguneratzea proposatuko dizuet. RAM memoria handitzea eta disko gogorra almena handiagoko batez ordezkatzea. Hori egin ezkero, ederki nabarituko duzue hobekuntza. Egia esateko, zenbat eta handiagoak izan mugiditzak egun artxiboak, orduan eta gehiago dibertituko gara. Hori RAM memoria handituz lortuko dugu. Disko gogorraren ahalmena handiagoa den heinean erraztasun handiagoak izango ditugu argazkiak eta irudi digitalak gordetzeko. Hori disko gogor ahaltsuagoa jarriz lortuko dugu. Argazkiak ukitzeko eta aldatzeko erabiliko ditugun programak ere kontuan hartu behar dira. Programa horien azken bertsioek prozesadore azkar eta indartsuak behar izaten dituzte ganoraz funtzionatzeko. Eta noski, txartel grafikoa eta monitorea bat etorri behar dute. Hau da, monitoreak irudi bat pantailaratzenan txartel grafikoak eman dezakeen kalitaterik hautdienarekin erakutsi behar du. Eskanerra argazkiak eta irudiak kopiatzeko erabiltzen da. Fotokopiagailuak bezala erabiltzen da. Hori bai, fotokopiagailuak irudiak paperean ematen ditu. Eskanerrak ordea, fitxategi bat sortzen du, gero sistema informatiko baten bitartez erabiltzeko. Dendetan, era askotako eskanerrak aurkiditzakegu. Eskanerra eta ordenagailua elkarrekin lanean jartzeko Bakoitza sare elektrikora konektatu behar da, eta eskanerraren softwarea ordenagailuan instalatu. Softwarea instalatzea erraza da. Horretarako eskaner fabrikatzaileek eskanerra modu automatikoan martxan jarriko duen CD-ROMa ematen dute. Eskanerraren kalitatea bere izmenaren arabera neurtzen da, hau da, irakurtzeko gaiden puntuen arabera. Azbeteko zenbat puntu irakurtzeko gai den alakoa izango da haren balioa. Digitalizatutako irudi bat paperean kopiatu nahi badugu, bi aukera dauzkagu. Artxibo digitala argazki denda batera eraman eta erabaki dugun moduan inprimatzeko eskatu, edo gu geuk Imprimatu. Bigarren aukera hau baliatzen badugu, gure imprimagailuan egindako kopiak eta edozein argazki dendan egindakoak oso direla antzekoak ikusiko dugu. Jakina, imprimagailuaren kalitateak eta paperarenak zer ikusi zuzena daukate emaitzan. Esan beharrik ez dago, kalitate honeko materialekin bagabiltza emaitza onak lortuko ditugu.